Sakanak 20.000 biztanle ditu 15 udalerritan. 400 ustiategi ditugu eskualdean, nekazaritzari eta abeltzaintzari lotutako lanpostuek behera egin duten nabarmen, eta egun 2% inguru besterik ez dira. Egoera irauli asmoz sortu da Dastatu Sakana, eskualdeko ekoizleen, dendarien eta jatetxeen arteko aliantza moduan. Bertako produktuak lurra zainduz ekoizteko eta bertan kontsumitzeko aliantza. Lortu behar da jendea bere buruan sartzea haragi bat, gazta bat, zerbait erosten dutenean, ez bakarrik dela hori, baizik eta lanpostu bat, jendea gestionatzen duguna gure basoak eta gure inguru giroa. Gero eta argiago daukagu, bertako ekoizpen txikiak eta usteategi familiarrak hori beharrezkoa direla inguru giroa mantentzeko eta pixka bat aurre egiteko etortzen zaigunari, aldaketa klimatikoa eta horrelako arazoak. Los productos de Sakana, la verdad que el pequeño productor que hay aquí hace las cosas con cuidado, con mucho mimo y eso se nota en el producto final. Bueno, niretzat Dastatu Sakana da oso garrantzitsua, azkenean zerbait ziklikoa da. Bertako produktua bertan sartzen da. Dastatu Sakana bezalako ekimenak azkenean gure produktua gure gizartearen aurrean identifikatzeko aukera ematen digula eta identifikazio horren bidez batu egiten garela bai gizartea eta bai ekoizleak. Dastatu Sakanako produktuak herriko dendetan identifikatuta aurkituko dituzu. Dastatu Sakana.